bai, ba, bi hilabete pasaria, eta zon daiteke ja errekuperatuta nagoela. Ja zan, ba, gutxi dakit, gutxi batzen ez momentu hortaz, baino, baino, bueno, ja, aurra begiratu behar da, pentsatu ondo nagoela, eta txerrenuna ditza, o txerrenan berri dugu etartzen nagoela, eta listo. Bai, psikologikoki oso oso gorra izan da, ja zan, ba, urte osoa, generalki ba, oso gorra izan da, abendutik ba, bilara zeuki ditut. Eta, bueno, izpikoa pasatzen, esaten dugu, bueno, ba, mila pasatzen zaiten momentu, ba, ziko nahi berriro bizikletan, baino pizkat, hori baino pizkat zaiago izan zan, eta, bueno, pizkanaka, ba, buelta eman diot, eta berriro, ba, ja, dutxala jarri dut, eta gorten. Mm-hmm. Bueno, ba, nire aldetik, ba, lasaitasunarekin hartu beharko dut, nire lehenengo lasterketa esan daiteka dela, bai, Espainiko kopa batean burgozen egon izan hori dela abiazte, berretuan nago, baino, bueno, lasaitasunarekin hartu, eta egun ikusi beharko dugu nola dikoan. Eta, bueno, segurazki, ba, betikoak egon godien aurrian, bai, Van Bleuten, Garfut, eta Azken Bulman ere favorito ikusti. Iazan, banan asko dago egiteko horrein dikan, baina, bueno, hemen dikan eskatu nahiko nuke, ba, bezet, ba, errespetu bat, zinen, ba, zintza bat dago jokuan, eta bol segundu itxoiteak, ba, ez du zerratatzen. Mm-hmm.